Izendatuak dira. Berri txarraken ikusi arte biraren amaiera kontzertua. Zaporeak proiektua. Eloio pelikula. ¿Qué capítulo quiere que le lea? El primero, obvio. Eta egunean behin aplikazioa. Urteko ekimen edo fenomenoaren gaztea sariduna da, Berri Txarrak. Hau, Orga. Eskerrik asko. Eskerrik asko, gaztea, eta, gure alde bozka eman duzuen guztioi, noski. Eskerrik asko gure lantaldeari, beste kidei ere, noski. Eta, gezurra ematen du ez, irudia bek ikusita, munduan nola aldatu den. Eta ere, gauza handia da ikustea urtebete pasata ere, zuek eta orokorrean jendeak Berri Txarrak talde honi ematen diozuen guzti hori, ez? Orduan, eskerrik asko bihotzez, asko botatzen zaituztegu faltan, eta, eskerrik asko sari honengatik. Horren gezurra ematen du, baina iaz egon ginen Mexikon, Japonen, Estatu Batuetan, ez dakit, nunez, ez? Eta oso urte berezia izan zen, Berri Txarraken dako, eta, oso sentimendu intensuak eta bizizan genituen. Eta, gurekin etorri zen Marina Lameiro, zinemagilea, eta, urte honetan olako dokumental bat edo pelikula bat prestatzen egon gara, eta datorren urtean ikusiko du argia, baina uste gaur lagin bat edo olako aurrerapen premier bat daukagula, eta ez dakit horrein jarriko duten, edo noiz jarriko duten, baina, ia gustoko duzuen, eta eskerrik asko, eta hurren arte. Ana, zeratik minau kantan esaten dau ez dauela topatzen zauria inundik? Pues mira, es una frase de Berri Txarrak de una canción que, como te comenté, estoy en tránsito ahora, he empezado hace poco y, significa aprender a desaprender lo aprendido.